못하고 같이 올라. Bueno, hay que no tienen tan enfocado. Bueno, kuinka mustafa, eta jaialdi zena horrekin jarraitzeko. Hori da, etorta daitezkela debate biak eta debate bat be. Txalo hori bat ere.
gehiago, abesti hauek edo horrekoa. Bueno, nire uste zaila egitzeko zeo, abesti xabira gitara gaxa. Artian supergona beste dute. Bai, zure kasu, baina lasai gehiago dugula. Bai, irikitan atxo ikusteko. Guazen bat, ebehatzi iruko musikari batzui eta ebehatzi laukoi txalogro bat ebatera.
Bat sortzen zenbat alein, zenbat buruak speideien atzetik. Errimatu zer esan garen.
den harakin beste eroste. Berdin gara, beharrezkoa da. Bueno, guk ezaguretu gabe jarraitzen du. Nurek etorri da gaixotasuna. Bueno, hori goizten ez da, importa, zeure etorri gara gabonetako jaiak desazpatzera. Ez da, asumiko mascarilla. ¡Haz tu mascarilla, ya! ¡Haz tu mascarilla! Orain, tebeak egin, pero ikaslean, rakik benta betuko digute. Txalo bero, mesede!
Azkenean mugatu da. Ari duzue, ondo oso. Bueno, gaztemoz pasatu zuen. Bueno, espero dugu bezan ondo pasatu izana. Gure mordu egun antolatzen eta hau batzuk lo egin gabe. Ez izan, iegu